Gure Gipuzkoa txiki eta baliakizunez urri, alaz ere onera etorri eta bertan goxo egin, bizi indarra zerioten gizakik hementsuak. Hauek etengabeko lanean zintzo jardunez, hauek iraunazi diote Gipuzkoari Gipuzkoa. Hauek jaso dute gure eskualdea gaur duan goi mailaraino. Hauek eta ez besteek mamitu zuten herri baten arnasa, Euskal Herriaren arnasa. Berauei buruz mintzatuko zaizkigu ondoren, lau gizon jakitun ospetsuok. Karo Barojak emango dio hasiera. Iberia, aikaldeko lur, zartaldetik zortaldera, herri hauek osatzen zuten antzina. Galiziarrak eta Asturarrak izenekoak. Ondoren, kauntarikoarrak zetozen eta honuntzago beste lau, Euskal Herriko kondailiaren gai izango diran hauek. Autrigonak, karistiak, barduluak eta baskonoak zeitzaterak. Grezitar geografiariak estrabonek eta onela diote. Herri hauek Iberiako biztan leriak zaharrenak bizikera bertintzua zeramaten. Zerri eta altzak soilik osatzen zuten haien orduko abelaskuntza eta lurgintzan berriz egitekorik astuneneak emakumeari zegozkion. Jesus Altuna, orain itzegingo diguna. Ara hemen Urtiagako buru ezurre. Euskal Herriko buru ezur zaharrena. Guaindala 11.000 urte bizizan gizon hau, gure mendita itxas bastarretan. Honek sortuzun Euskal Arraza. Garondo ezurreko ertze hau, pixkanaka, barurantz sartzen joan zizaion. Eta bereiztasun honek, garezurra kanporuntz zabalduzun, eta arpegie berriz atzeratu. Haudala medio, hartuzun euskaldunak, bere buruta arpegin gaur agertzen duen itxureo tankera. Luis Michelenaren txanda. Euskara, dakigunez, ez du gure gana inork ekarri. Lehenbiziko lekukoak izen propioak ditugu, leku, pertsona eta jainko izenak. Bai idazle klasikoetakoak, eta baita ere, batipat, Pirineoen bi aldeetan aurkitu diren izkribuetan agertzen direnak. Gero, Erdi Arora arte ez dugu berriz horrelakorik. Erdi Aroan, hasten dira lekukotasunak, Donemiliarako gulosetan dauden bi esaldiekin, horrenbeste eta horrenbeste pertsona eta leku izenekin eta gure kanta zaharren hondakinekin. Euskaraz, lehen aldiz inprimatu zen liburua, 1545 irten zen argitara. Lehen lekukotasun horiek adierazten digutenez,
hizkuntza hori erabiltzen zen, bai Akitania eta bai Hispaniako mugetan, aran deritzan araneraino, Kristoren jaiotze inguruan. Gero, mugak mehartu ziren, baina alaz guztiz, erdiaroan bazen euskaraz egiten zuenik, bai Errioxa garaian eta baita Burgos inguruan ere. Araban, dirudienez, 18. mendean egin zuen euskarak atzera. Batez ere, Nafarroan berriz, 19. Bonapartearen mapak erakusten dizkigu duela 100 bat urte hizkuntzak zituen mugak. Mugak eta euskalkiak. Ona zein diren hauek, mendebaletik eguzki aldera eta hegoaldetik iparrera. Bizkaiera, Arabako ez gainera, Deba bailara eibarreta, barrenen dituela. Gipuzkera, sakanako izkerarekin. Bi nafar garaikoak, hegoaldekoa, geroztikona lurrik gehien galdu duena, eta iparraldekoa. Gipuzkoan barruan, Irun, Hondarribi, Oiartzun, Lezo eta Errenterian ere egiten dena. Lapurtera dator gero, Baztandara lagun duela. Baxenabarreko biak, Aezkoan eta Zaraitzun ere egiten direnak, eta Zuberokoa Erronkarikoarekin batean. Barandiaran bukatzeko, gure degun Jose Miel. Euskal Herriko lehen gizona, gure lurrealde hontan toki askotan bizia da. Batez ere, hor izentatu dudan mendi hortan, baina baita beste leku askotan. Eta lehen gizona, nuk dakigunez, hemen lehen da biziko ezagutzen duguna, orain dela 101.000 urtekoa da. Zen gure arzuloetan barrena, eta gizaldiak irentziz ona hemen zaldi honekin topo. Zaldia, antzina gizakiak bere izan zuan aberea. Berea, bere bizikera eta sinismen siniskerietan. Oraindik orain arkitua degun ekain arzuloan ere, ageri zaizkigu zaldiak bikain. Ez zino beto eginak, zaldi artean bizizalarik, gozo-gozo begira egon oizitzaien luzaro larrean zebiltzanei. Haien belaun gozoa, mailo malkorretan laboinka triska bizien. Betiko ikuslari ez ezik, inoiz janari izaki, eta atzemango bazuan, zenbait aztikerietara joizuan, irudi hauetaz baliaturik. Antzinati datorkio beraz zaldiari gizakiaren lagun izatea. Alabaina, milaka urten buruan, giroaren aldaketa zalata, egualdi hotzari zegozkion beste abere mota batzuk inguratu zitzaizkigun, paraje hauetara. Thank you.
Kantauri zaharreko itsasegian ez ezik, Gipuzkoako hartzuluetan ere, ageri dira zaldi, oreinkide eta basidiak. Altxerri hartzuluan gaituzue orain. Teknikabideetan aurreraxeago zebilen harriaroko gizakiak, beste hartzuloetan ere utzi zizkigun aztarnak. Garai hartan, lehenen ezagutuetako bat, aizpiterte dugu. Lehen gizakiak, ekaitz eta eraso bildurrez, hartzulo eta arkaiz irrituetan arkitu oizuan bere aterpe gozoa. Aberen arruz eta ostolegorrez jantzi, eta sua piztu, bere berogarri eta basa piztien izugarri.